Gabon eta ongi etorriak Xaloa Telebistan eginen dugun udal hauteskundetako eztabaida honetara, kasu honetan Baztango udaleko hauteskunden eztabaida izanen dugu. Gure gonbidatuak hiru alderdietako hautagaiak izanen dira EH Bildu, Zurekin Baztan eta Baztango independienteetako hautagaiak izanen ditugu. Bueno, eztabaida interesgarria, aurten gainera berrikuntzekin hemen Baztanen alderdi berri bat ere aurkeztuko da hauteskunde hauetara. Bueno, hortik gainera ikamika eta eztabaida ezberdinak sortu dira. Beraz, maiatzaren 28an hitza eta beren iritzia eman beharko dute Baztango herritarrek eta horretan lagunduko duelakoan, eztabaida honekin hasiko gara. Gabon erraten ginuen moduan, ikusle guziei, baztandar guziei, jada hementxen mailan gaude, eztabaidara hasiera emateko prest, puntu-puntuan. Eztabaidak bloke ezberdinak izanen ditu eta, gaian dana bat, jorratuko ditugu, 4 bloke izanen ditugu. Lehendabiziko blokean, balorazio txiki bat eginen dugu, pasaden legegintzaldiaz eta ekonomia gaiak ere ukituko ditugu. Bigarren blokean berriz, batez ere azpiegitura kontuekin ariko gara. Hirugarren blokean berriz, udal zerbitzuak izanen ditugu hizpide eta laugarreneko eta azkenekoan, 28aren arabera izan ditzakegun, eszenatoki eta udal akordio ezberdinak eta boto eskaera txiki batekin ere akituko dugu. Erraten genuen moduan, bloke bakoitzaren barnean gai ezberdinak izanen ditugu eta horretarako gure gonbidatuek minutu bat izanen dute, minutu bat ertxiki errespetatu beharko dutena, beren proposamenak pixket mai gaineratzeko. Beraz, lehenik eta behin, agurtuko ditugu, gure gonbidatuak, hori bai. Hori baino lehen erranen dugu, hain zuzen ere, aurten aurkezten diren bortz alderdiak gonbidatu ditugula, Xaloako eztabaida honetara, baino Gero Baieko eta Upeneko hautagaiek ezin izan dute, edo ez dira etorri arrazoi ezberdinengatik, beraz, gure gaurko 3 gonbidatuak aurkeztuko ditugu lehenik eta behin, Pello Sarratea, aurtengo berrikuntza, hementxen Baztango independienteetatik, Gabon eta mila esker gure egoteagatik, Pello. Gabon eta esker mila zuei. Bigarrena, aurpegi ezagun bat, zinegotzia Inigo Iturralde Zurekin Baztanetik datorrena, Patxaldeon, Gabon eta mila esker zuri ere gurean egoteagatik. Berdin, zui gonbidatzeagatik. Eta azkenekoa, aurpegi berri bat, baina ezaguna baita ere, EH Bilduko zerrendaburua, alkategaia, bera baita ere, Fernando Onbustegi, Gabon eta mila esker gurean egoteagatik. Gabon eta esker mila zuei, gonbidapenagatik. Hauek erranta, formalitate hauek beteta, hasiko gara eztabaida honekin, Pellorekin hasiko gara, eta aipatzen genuen moduan, lehenik balorazio txiki batekin hasiko gara, 4 urte pasa dira, orain, 28an betetzen direnak, eta zer dioten gure gonbidatuek. Pello, zurekin hasiko gara, balorazio txipi bat, 4 urte buena. Balorazioa da, badirela gauzek ongi egiten direnak, ez dugu erran behar dena gaizki induela, gaur egun arte egon den gobernu municipalak, baina badire gauzek ere hobetu beharra direnak eta horrengatik aurkezten da gure taldia, independiente bezala, laneko gogoat gulekoz eta erran duten bezala agilizatu beharra direlakoz eta hobetu beharra direlakoz udaletxeko gestio batzuk. Horien artean, adibide batzeko bezala, urbanismoan erantzune behar du aize azkarragokoa izen, lehenbizko sektoriai ere eman behartzaio erantzun bet eta lagundu behartzaile, eta erran duten bezala, basikoki errango nuen hobetu eta agilizatu beharra dela udaletxeko gestioi. Inigo, zurekin segituko dugu? Bai, guk azken 4 urtetako balorazioa positibotza jotzen dugu, egia da COVID garaiare jasan dugula 4 urte hoketan, horrek nolapait ere gure lanare hor jarri du tarteka trabak, gure egunerokoan, baina aurrera ditugu eta hortaz positiboak ikusten dugu, zeren azkenen gangara urtero inbertsioak egiten, aurrekontuak aurrera ateratzen udal gobernuan, eta aurtengo aurrekontua adibidez, 16.600.000 euro pasakoa da, eta da historian izan den aurrekontua handiena edo. Eta hori beti ere, gangara urte lehen erentzian jaso genuen zorrori mantxo jeitxiz. Eta inbertsioak egin ez. Inbertsioak adibidez 2 milioi euro pasako inbertsioak egin ditugu pistetan, labideziketako eskola, zaharretxe berria, proiektu handiak datorren egintzaldiko aurreikusiz. Fernando, zure minutua, balorazio txiki bat.
Bai, ni 4 urte baino gibelerago behin jarriko nintzateke, izan ere, EH Bilduk ja 12 urte, daramatza baztango alkatetzan, eta doike, egunerokoaz gain ere, herritarren beharrak asetzeko bide hortan, egunerokoaz gain, erran bezalaxe, epe ertain eta luzera beire, jarri dago EH Bildu, ez? Ez baita dena urte batez iten al, edo gauza batzuk ere ez dire 4 urtez, edo egintzaldi batean iten al, ez? Eta horren adibide batzuk, nabarmenak, hemendik gutxira, errealitate bilakatuko direnak, proiektu potoloak, ez? Eta baztanendako, eta kasu batzutan ere, eskualdearendako, arras-arras onuragarriak izanen direnak, ez? Francisco Joaquin Iriarte, adinekoen egoitzaren zaharberritzea, ez da, legegintzaldi ontako kontua, ez? Lehenagotik heldu da, eta hori berrituko azkenean, ez? Edo lanbide heziketa zentroa ere hor dago, hemendik gutxira errealitate eginen dena, ez? Balorazio txiki bat egin da, bigarren gaira pasatuko gara, udal aurrekontuak, batzutan herritarrei pixkat urruna egiten zaigun kontua, baina era bat baldintzatzen duena, gero egin daitekena, berriro ere Peiorekin hasiko gara, udal aurrekontuen balorazio edo iritzi txipi bat, minutu bat Peio. Bueno, guk orai hartio indakoekin ez dakit balio duen sobera balorazio ditiaz, ez da bakarrik aurrekontuak nola diren, baizik gero ikusi behar da letra txiki hori nolakoa den, eta importantiago iduritzen zaiku etorkizuna ideiretzia. Orduan guk argi dugu aurrekontu horiekin behar direla programakin bat, gure programan badirelako gauz betzuk diruz lagundu behar direnak, eta gero ikusi behar da ere, bere jakin hautenik baino beki udaletxen egon direlakoz, zenbat diru baden edo ze porcentaje inbertitzen alden, ze lan iten aldiren, ze pentsatzen dut porcentaje handi bet udaleko kudeaketan eta langiletan beretan gaten dela. Orduan erran duten bezala, programakin batin behar du eta gero ikusi behar da adibidez falta diren herrietako saneamentuek zenbateko inbertsioa merezi duten, Elizondoko zubien ere ja behar den edo gobernuekin behar duen dena, eta eta duten bezala beti programakin batin behar du eta ikusi ere bertzetaldiekin nola moldatzen algaren. Inigo, zure balorazioa? Bai, guk udal aurrekontuen proposamenak baitu programarekin zenbait, eta nagusinek gaitu, eta adibidez hezkuntzan nahi dugu partida sortu herriko eskola txikiak eta bultzat emateko, nahiko larri dabiltzea eta funtzionamentu orokorrerako. Zarretxan bigarren fasea ere aurreikusi behar da, hortako ere proiektuak eta egiteko ere finantziatuko dugu eta aurrekontuetan sartuko dugu. Zundaitxe hemen daukagu, Ornozen, diskapazitate intelektuala duten personendako eta erekiko dena, horre honen gara. Eta gero herrietako sanamendu, hornidura, alimentazioak ere bai, datorren urtean, Almanuzko herri ere horregonen da, ondotik ere beste herri batzuk etorko dira, auzoak, gero nahi dugu lurzoru industrial publiko bat sortu, hortako partida sortu beharko da, eta gero kirol instalazioetan ere orokorrean ere berrikuntzak egin behar dire, LED argiak jarri adiez futbol zelaian, polikirotegian LED pantalla jarri pilotelekoa konpondu, badago nun jo. Eta Fernando aurrekontuak? Aurtengo aurrekontuak lehen aipatu dut nigok ez, segurazki inoizko handiena dire, 16 milioi terdi baino gehiago ez, eta horrek gauza honitz albidetikotu, tartean zaharretxearen lehenbiziko fasearen erreforma ez. Baina gibelar ganez ere gogoratu behar dugu nondik heldu garen, aurrekontuak nolakoak izan diren. Duela 12 urte, EH Bildu alkatetzara sartu zenean, Baztango udalak 11 milioi euro baino gehiagoko zorra zuen. Eta aurten, 2023ko lehenbiziko egunean, 2,3 milioiko zorra zuen udalak. 9 milioitan jautsi dugu Baztango udaleko zorra. Gehiago aipatzearen eta nik uste gauza funtsezkoa den, aurten, legegintzaldi honetan EH Bilduk lortu duena Baztanenako. Toki administrazioko legea aldatzea ahalbidetu du. Udalak finantzatzeko poltsa, transferentzia arrunteen funtsa 800.000 euroan handitzea. Ekarri du Baztanerako borroka handi eginez eta hori funtsezkoa da nik uste. Ekonomia kontuekin jarraituz orain, aurten ere, hautsak arrotu dituen bertze kontu bat, Europako nekazal politika bateratuarena edo horren diru laguntzena PAK ezagunena izan da, eta horrekin batera Baztanen nola ez, funtsezkoa den kontu bat nekazaritzarena, zer dioten gure hautagaiak, gai honen inguruan, Peio, zurekin hasiko gara. Haude guri
importantzi gehiena ematen diogun gaietako bat, egan duzun bezala aurten zalaparta edo sortu de, eta ikusten dugu komunalen inguruen paken diru laguntza horiek abeltzainetara ailegatzeko behar dela agilizetu banaketa hori, ezin dela esperuan egon, abeltzaino behar dute jakin helduen urteko lehenbailen nondik nora jo behar dugun guk batzar nagusien, eta nola banatu behar diren edo zei irizpide batu behar diren hektarea horiendako, gero berek beren ustiategiek antolatzeko. Gero ere erramarra da, aurten baztanek 1000 hektarea galdutuela, eta aldiz Nafarroak 5000 hektarea irabazituela paken diru laguntza horiek jasotzeko, eta hori ere arras importantia da, eta nola baitere, naiz eta danak ez berreskuretu, saiatu behar da albezain guti galtzen. Eta erran bakarri, duela urte batzuk baztanek 15.000 hektarea bazituela, eta gaur egun 8.000 pasa hektarea komunaltuela. Inigo, nekazaritza? Bai, zurekin baztanek nekazarikin eta altzainekin bat iten du, eta egi da pakanan gaiakin, azken aldian zalaparta sortu dela, ez? Hoi Europatik heldu den zera da, baina guk ikusten dugu, guk hemen egiten aldugune da, pakan hektareak ez jauzteko partida sortu mendiak garbitzeko, eta aldi berean ere erreketak kontrolatuak egiteko mendiak garbi dukitzeko. Orduan horrek erakarriko du pakan hektaren jeitxira bintzetez, eta igual goiti egitea. Aldi berean ez da bakarri paka, hemen nekazari lagundu hartzai ere bere esplotazioako eta lugarritako bideak konpontzen, hormigonatzen, erraisten beren eguneroko lana, eta baita ere behar dutelik esplotazioak urbanistikoki lagundu hartzaia handitu behar dutelik, ampliazioak behar dutelik eta hola, udaletik horregon dugu bere ondoan. Eta Fernando, nekazaritza? Jakina da, paka ez da bakarrik, ez? Eta, hor dago hiltegia, erraterako, ez? Hiltegian hortxe proiektu berri bat aurkeztu dugu, 400.000 eurokoa, Oilaskoendako lerro berri bat erekitzeko. Pakarekin aipatu, erran bezala, Europatik markatzen den diru laguntza bat da. Madrilgo gobernuak dekretu bidez, 2022ko abenduaren 29an, hementxe dago, aldizkari ofizialekoa, 29an onartu zuen, urteak abailan, duela 5 hilabete eskas, eta ordutik ere lanian aitu dire, udal hautetxiak eta baita herritako alkateak ere, ahalik eta modu berdinenean banatzeko paka, denengan, pentsatu behar delako, 330 lagun daude pake eskatzaileak. Eta jakina da, azken urtetan nabarmen jautsi dela ere azinda kopurua, hortaz, hektarea gutxiago ere badaude horrengatik eta beharra ere txikiagoa da. Doike, hala ere, segituko dugu lanean, 2023-2027 honetan ahalik eta hobekien gauzak egiteko denei entzunez. Eta ekonomia kontuekin segituko dugu, kasu honetan, orokorragoa, ekonomia eta tokiko garapena, ea ze iritzi duten, ez dakit, bazaren industria gehiago behar den, ez dakit zer egin daiteken, bertze norabide batzuetatik jo behar den, ea ze pentsatzen duten gure hautagaiek, Peio, zurekin hasiko gara. Guk usten dugune da, ez garela konformatzen al, nahiz eta gauzek hobeki dazin, ez garela konformatzen al, eta baztandarrek hemen bizitzeko, hemen lana behar dutela, eta albezain guti, bertze zonaldetara, atra, igual dudan txarineara, bera aldera edo Iruña aldera. Hortako behar dira incentibo fiskalak, bai udaletxea menpe daudenak eta bai Nafarroko gobernuen menpe daudenak, behar dire ekoizpen sektorez berdinekin mai inguru bet sortu, berek badakitelako gu baino beze behar diren, ez dakite, autonomoekin, komerziantekin, enpresakin, ekoizpen sektore guziekin. Erein barra da, Lekarozko enpresa aztegia indartu barra da, hor dago duela urte batzutetik, eta ikusten dugu ez duela indargorrik eta hori bulketu behar da. Eta gero, poligono industrial bat behar dugu baztanek ere, potentia izen daien eta lana sortzeko hemen ere. Inigo, zurekin baztanek, zer iritzi? Guk ekonomian nahi dugu sektore guzti dela garrantzitsuak, ez? Hortzetan industria ematen zaio garrantzia eta badu, gaina baztanen industriak pisu gehiago eduki dezake, ez? Baina ikusten dugu gaur egun dauden enpresak ere, zenbeti erten da enpresa berriak ekarri, baina daudenak instalatu bertan baztanei, hori ere behar zaiela lagundu eta esleipenak atatzen direlik udalean eta
beraiei gonbidatu, eta nolapait ere hemen ekonomia zirkularra edo hemen sortu. Bertzalde, industrian ari garela, Lekauzko kampusa garbi dago, izaten aldela aktibitate ekonomiko importante, o motore importantea, ez? Baina orain nahiko eskargatzen da, eta guk Nasuintzakin nahi duguna da lurzoru hori handitu. Eta alba da, guk ere sortu gure poligono industrial publikoa. Bertzalde, mantendu hori daudenak ere bai, eta horiei fibra optikoa ere eman bartzaie, erraisteko enpresa horiei izatea kompetitiboak beste enpresekin. Eta autonomoak ere zaindu behar ditugu. Eta Fernando, zure txanda? Bai, industria poligonekin hasiz, identifikatu da behar bat, eta lurzoru publikoaren beharra, eta hortan ari gara, Ederna Gardaloretan Nasuintzarekin elkarlanean, industria poligono berriak egiteko bidean, Baztango, 28 enpresarirekin ere elkarlanean, daudenen beharrak zeintzu diren, eta etorkizuneko beharrak asetzeko. Bertzalde, alarmismo handia dago lanarekin, azken 4 urtetan, Baztanen, iaen 329 alta izan dira. Gezurre, alta gehiago izan dira, baina bajak ere bai. Orduan, azken 4 urtetan, 329 berri sortu eta segitzen dute. Hor, bada mugimendue. Enpresa handiek ere, txikiek zainduz doike, hemen Baztanen autonomoak 48 dire, enpresa txiki haunitz, eta denak saretzea, denak kohesionatzea bilatzen du, azken urtetan udalak, eta enpresa handiei ateak zabalduz ere. Hor dago Lozis, EH Bilduak atetzan denetik instalatua, 50 langilerekin. Orduan, denak zaindu behar dire, eta denekin lanean aritu. Eta lehenbiziko bloke honetako azkeneko puntuarekin sartuko gara, komertzioa jarri dugu hor mahai gainean, eta turismoa, bertze Baztango kontu garrantzitsu bat, hortzen ere bai, eztabaidak badire, turismo gehiago, gutxiago, onurak eta arazoak baitere, zer dioten, zer dio honen inguruan Baztango independientek? Turismoa argi dago Baztanen arras importantia dela, sektore ekonomiko arras importantia dela, eta segitu behar dugula hori potentziatzen. Horai, potentziatu behar da forma ordenatu betian. Kusten da adibidez Elizondo eta Baztango izan zenbat turismo ibiltzen den, eta aldiz Basaburu aldera gutiago ibiltzen dela. Turismo hori edatzeko behar da nola baiteren incentiboak biletu, enpresa berriek edo ozioa diren gauz berriek sortu, bertze Baztango zonalde batzuten, eta ere behar da desestazionalizetu. Honekin erran nahi dut, sude eta astezainduen bakarrik torri berrian, saiatu barra ere, nola baitere, negu aldera edo urri aldera ere turismoa tortzen. Gero komertzioan gainan, komertzioa uste dut arras importantia dela Baztanen eta zaindu barraeko gauz bedela, ez garela Iruñera gaten gauzek erostera Baztanen izenta, eta hor daude, bertan Baztan elkartea, lehenbizko sektoreko Baztan Zaporak elkartea, eta ere badugu marka arras Baztan, eta uste dut ez dagoela sobera ongi aprobetxatu eta hori ere potentziatu behar. Zurekin Baztan? Guk zurekin Baztanek usten dugu turismoa importantea dela, sektor importantea, gero eta bizitari gehiago tortzen zaikule Baztanera, baina horrek ere erakartzen du bere zinegoenak Baztandarren gan. Eta hori behar da nolabaite ordenatu. Hortako inditugu Amaiurren eta Erratzun eta parkinak sortu ditugu, baina hori dien neko punto kritikoak, eta alba da, behar da, eszentralizatu turismoi beste zonalde batzutara. Errate baterako, izaten alda Herbereak, Basaburu aldera, edo beste zonalde batzutara. Baitere nahi dugu indartu landetxen elkarteak, errate bateko Apopilo elkartea, Arras Baztan marka ere hor daukagu proiektua, bere garaian hasitakoa, eta pixket horra izapuztu xamarra bilena, eta nahi dugu indartu. Ostelitzen nahi dugu berpiztu. Zaila da, bakigu lan ez dela lako atseginan, baina nahi dugu zagortak edo zerbait berrikusi, eta bada jeitsi eta impulsatu, eta komertzio txikia bertanekin jarraitu laguntzen. Eta azkenik, EH Bildu? Komertzio eta turismoa arras garrantzitsua dire Baztanerako, jende unitza itzen da hortan, eta horren jakitun gara, eta komertzioakin horretu baterako, plan potente bat, martxan hasi de orain, Baztan Madreka Bidasoko 17 udalek, tartean Baztanek, merkataritza erakarpen eta antolamendurako plana egikaritu dute, eta orain diru laguntza baterako aurkeztu da. Merkataritza zentro handiek jartzea galerazi, eta bereunteko komertzioa indartzeko ekintza plan sendo bat barne biltzen du. Turismoan azken urteoketan ordenazioan lan eginda udaletik,
eta referente bilakatu da Baztango udala Euskal Herri mailan, horren erakusle, zenbat udal tortzen diren Baztanera hemengo esperientzatik ikastera, ez? Erratzu, Amaiur, Elizondotik haratago ere, ja, aida turismo bulegotik lan hori egiten, eta gainera aurten ja kobratuko denez parkina, horrela diru-sarrera batzuk izanen dira, eta hori inbertitzeko bertze finantziazio iturri bat izanen da. Hortzen, lehenbiziko bloke honetan jorratu ditugun hainbertze gai, mai gainean jarri dire, ikuspuntu ezberdinak batzutan edo enfasi ezberdinak ikusitugu. Orain emanen diogu azkeneko minutu bat bakoitzari, nolabait ere errangabe geratu zaien hori bota alizateko, beraz, Peio zurekin hasiko gara, nahi baduzu, garrantzizkoa den zerbait erran ez duzuna, horreitzen, bota. Bai, aurrekontuen aldetik erran, nahi dugule 6.000 eurotaik 12.000 eurotara pastu herrien finantzaketan, alde neurrien menpink, usko dugu gero udaletxeak ze kapazidade duen, eta nekazaritzara bueltatu, zerran beharra, hiltegien ongi dago labertzen oliaskoen kate bat erekitzia, baina erran barra dut ere, badirela baztandarrak, ez dutela zerbitzua ibiltzen al, hiltegitik ertantzaielako, ez dutela denborik zerbitzua imateko. Eta harritzekoa da nola baztandik kanpo bizin den jendia edo nekazariak direnak nola baduten zerbitzuei. Orduen horrere ikusten dugu, behar dela nola baitere esku esartu eta konpondu. Eta gero, berriz errain dut, paken kontu horrekin, ni ere junta generalian nago eta mantso indugule, apirilen hasten da pak, apirilen baino mantsoago indugu aurtengo kriterioak, eta erran zuten ere uztailan egin bat zutela alegazioa Nafarroko gobernuan eintzinen hektarea rekuperatzeko eta pak uztailan akitzen da. Inigo, zure txanda? Bai, nik nahi nuen aipatu alde batetik hiltegia hemen aipatu den bezala guk urtero gure aurrekontuetan partida ekonomiko bat hortako uzten dugu, mantentzenko urteo inbertsioak egiten ditugu, eta orain Fernando Grandon bezala, hemen ondoko urtetan pentsatzen da oilaskoen linea hori edo sartze hiltegian. Eta uste dut kudaketa desente hobetu dela, beti izango da zerbait hobetzeko, baina zerbitzu nahi dela ematen zentzurtan eta udalea gainean gaude. Bertzalde nahi nuen erran, ostalaritza dugulik, ostalaritzan berpiztu behar dela, zen ostalaritza lan bakigu sujetua gogorra dela, baina gero eta bisitari gehiago jasaten dugu, baztandarrak ere atratzen gara, etxetik kanpo, eta ikusten dugu dela sektore bat nahiko urri dabilena eta nolapaiten nahi dugu inzentibatu hori. Eta hortan, merkataritzan ere gure autonomoak aurrera egin, beraiekin, zen beraiek gabe baztan etzen berdina izango. Eta Fernando, EH Bilduk errateko duen zerbait ere? Kontu hori baina, minutu batean lana aipateko dut, erraterako Iruñera behire bizigara honitzetan, baina nekazaritzan zentratuz, eta ez bakarrik nekazaritzan, igual iparraldera begirada bat ere komeniko litzateke. Hasteko iparraldean, gutieneko soldata honitzetan jaua da, eta guk hurbil dugu, behar bada indartu beharko zen, harreman hoi nekazaritzara behire ere, uste dugu sinergia positiboak lortzen aldirela. Erraterako adibide bat, senperen bada transformazio gela bat, hemen hiltegia dugu, nekazarien dako ere, arras interesgarria izan daiteke, bertze muga batzuk edo erekitzea hortarako, beti ikesten alda, eta beti atrabide berriek eta desberdinak ere lortzen aldire. Turismoan aipatu, haunitzetan EH Bilduk ez omen du turismoa bulkatzen, bikakotx 6 milioi euro lortutu, Next Generation funtsetatik, eta adibidez 1.600.000 euro hemendik gutxira eginen den Bidasoako bide berdearen azken zatirako Elizondoraino ailegatuko da. Jarraian pasako gara, bigarren blokera, aipatzen genuenez, kasu honetan batez ere azpiegituren kontuak jorratuko ditugu, baztan, badakizue, Euskal Herriko udalerria handiena, Iruñan handitzetan, harritzen dire, zenbat zementu tona eskatzen ditugun, pistak, zementatzeko azpiegituren kontua, bereziki garrantzizkoa da baztanen handitzetan, azpiegiturak 15 aldiz biderkatu behar baitira, baina ez dugu bakarrik azpiegituren kontua hartuko, etxe bizitzarena ere erdigunean dagoen kontu bat, Nafarroa osoan, Nafarroatik kanpo eta baztanen baitere, etxerik gabeko jendeak ditugu, eta jenderik gabeko etxeak, zer dagoen horrekin egiteko baztanen, eta bertze kontu bat ere, garrantzia handikoa,
Erdizen arrobia ere izpide izanen dugu, eta bertzelako arrobiak baitere, erdizekoa, ez delako bakarra. Beraz, horrekin hasiko gara, baina gainera, badugu bertze berri on bat, izan ere, Gero Abaieko hautagai bat, hementxen platoan dugu, platora iritsi berri da, Aiatu Berria, Izaskun Goñi, Gero Abaieko Baztango zerrendakoa, eta berarekin ere izanen dugu elkarrizketa hau partekatzeko aukera. Hori baino lehen, nola ez, hasiko gara azpiegituren gaiarekin, errepideen kontuetekin hasiko gara, aipatzen genuenez, kontu zentrala Baztanen, eta horretarako Inigo Iturralderekin hasiko gara. Inigo, zurea da hitza, minutu bat. Bai, errepideen blokean guk lehenengo eta behin nahi dugu garbi utzi, hemen errepide nagusia Nazional 121 da. Guk egin dira, hobekuntzak egin dira egiten, ez? 2 gehi bateko delakoi, baina eskaso ikusten dugu. Azkenean hemen jasaten dugun trafikoa gero eta handiagokoa da, eta orduan hemen garbi dago behar dela biako errepidea, autobiak, ez? Garbi dago. Eta nahi badugu industria, lehen erten genuen hemen industria etortzea eta edo, behar dugu nolapait ere, infrastrukturak ere prestatueko hortako. Bertzalde, guk Baztanen berean, Baztan berriko zubia, bere garaian proiektuan sartu zuen, saihesbidean, eta Nafarroko gobernuak, Upenen gobernuak atera zuen. Oindiken gaur da egune ez dena eraiki, eta guk borkatu dugu eta lortu dugu legegintzaldi honetan horko proiektu egitea. Eta gero, herri-tauzetako bideen moldaketak gora egiten, baitere baserritako pistak. Errepida nagusienetik, azken baserriraino, hori da gure nahia. Fernando, Bitu? Pixket, Inigon bidetik jarraikiz, zugaran bezala, Euskal Herriko lurralde zabalena da, Baztan, eta horrek nahi du bide haunitz eta errepide haunitz dituela bere gainez, eta nabarmentzekoa etxetako bideak. Baztanen bizilagunen 122, bortzetik bat, kasik lautik bat, baserrietan edo erdaraz diseminado hartzen denan bizide. Eta honiken baserri haunitzek, 322 baserrik ez dute bide hon bat etxeraino. Hori kontuan hartu behar da, 322 kilometro bide horiek, hori diru haunitze. Dola 2 urte udalak intzuen aurrekontu bat, etxe guztietarako bideak moldatzea zenbat kostako zen, 8 milioi terdi. 8 milioi terdi, aurtengoa kenduta, udalaren aurrekontua da, kasik azken urtetako aurrekontua. Argi dago, udalak ez duela gaitasunik, hori bere gain hartzeko bakarrik, eta Nafarroko gobernuari eseritu behar zaiola, inbertsio potolo bat, oinarrizko bideak direlako bakarrik, hori eta aparte hauniz daude. Eta Peio, zurekin akituko dugu, errepiden kontuak. Bai, guk kunten proposatzen dugu 15 herrietako alkatiekin plan bat itea, ikusteko ze pistek baduten lehentasunek, eta uste dut hemen talde guztiak nahiko konforme egon garen, gauza importantienetako bada konektibitatea, hemen bizi garen tokian, eta gero Inigo kaipetu duen bezala, behar da segurtasuna garantizetu bai 121 eta be errepidietan. Orduan, egan duten bezala, jende desente atratzen da arat eta une eta errepide horietaik, eta ikusten dugu dagoen bezala ez dagoela sobera ongi eta hobetu beharko zela, ez dakit errepide bezala edo autobia bezala, badago aukera ere errepide bezala usteko 2 gehi 20, eta hori heldu zaiku obra erraz importante bat, tuneletak, iberateko tunelak direnak, eta horre ikusi beharko dugu, iduri du trafikoa ez dela portutik gan behar, baina ikusko dugu nola moldatzen garen, ze luzera duen, eta horren gain ere ernegon beharko dugu. Eta azkenik erran, sakanan animaliendako pasa egin den bezala, guri ere iduritzen zaiku arras importantia dela hemen 121 errepidean ere iti. Eta Izaskun, zurekin akituko dugu, errepideen kontuenetan, ze iritzi Gero Abaik? Pentsatzen dut ados gaudela segurtasuna dela lehenbiziko gauza errepideen gaian. Orduan, gure eje nagusiena dena 121 gero eta segurua izaten lortu bada, eta hor beti aldi eta presegun barbara aldarrakatzeko, eta gero aldaketa klimatikoa dela eta gure inguru meditsuan ere bai, errepide, bigarren klasiko errepide horiek guztiak ere bai mantentzea importantea da, bizitzeko aixe gure baiaran.
Errepideen kontuarekin segituko dugu, baino bertze gisa bateko errepideak, izuzen ere Izaskunek erraten zuen moduan aldaketa klimatikoa eta kontu garrantzitsuak dira, beraz gero eta gehiago ikusten ditugu, hirietan, herrietan, bide gorriak eta bertze ibiltzeko azpiegiturak, peatonalizazioak eta bar, eta honen inguruan ere, jakin nahi dugu, gure hautagaien iritzia zeinen, beraz, Inigo, zurea da hitza minutu bat. Bai, zurekin baztanek, urtetan ematen dugu proiektu batekin lanean dela bide berdea, azkenean idea pixket atzeratzen, baina espropiazioak egina dira, eta pentsatzen dugu hurrengo legealdian aurrerateako dugula, eta gainera gaudu proiektu importantea Bailarandako. Bertzalde Amortze herrietan ibilbide ezberdinak hasi ginen egiten, bai bertakondako eta bai kanpotarra eta turistendako ere bai, eta nahi dugu Amortze herrietako ibilbide batekin lotu. Herriz herri gaten den ibilbide batekin. Horla zen proiektu eta nahi dugu proiektu horrekin bukatu. Bertzalde hor dago Santiago bidea, behar dela pixka bat mantendu bide hau eta turistikoki ere importantea da eta bertakoek ere erabiltzen dugu dexente. Eta gero gaude foko desberdinetan egiten ditugu ibilbideak, adibidez Elbeteko eta Elizondoko herriak gauzonan egin duguna Onjaskako ibilbidea. Horrelakoak ongi bertakoendako, aisialdirako eta bai turiste eta bisitariendako. Eta Fernando? Aisialdirako bideak baino mugitzeko bidei buruz hariko nintzateke ez bakarrik aisialdirako, ez egunerokoan adibidez, Hornoz Mogaireko lanbide heziketa berrie edo zentro berria izatekin, adibidez horrat gateko, ez? Eta hor kokatzen da adibidez bide berdea, ja onartu dago, Next Generation funtsetatik 1,6 milioi euroko esleipena bada, eta hori errealitate bat izanen da azkenean, ez? Mugikortasun jasangarrirako plana ere egin berri du udalak, ez? Eta hor, herri barneko mugikortasuna eta herri arteko mugikortasuna lantzen da, proiektu potolo da, plan potolo bat da, eta mantxo egin beharrekoa arras interesgarri herriek lotzeko batez ere, eta baita herri barnekoa ere, ez? Aisialdirako bideaz ari garela, aipatu ere Next Generationetik onartu dela Xorroxin eta Amaiur arteko bizikletandako ibilbidea moldatzea, ez? Eta eskualdeko mugikortasunera ere bideratu beharko litzateke esfortzua, ez? Donezte berainoko garraio publikoa, ez? Hor zerbitzu publikoak baita dute eskualde mailakoa. Peio, Baztango independienteak, zer dute errateko honen inguruan? Hemen erranbarra dago, hasi baino lehen, Baztaneko orografia nahiko kaskarra duela, eta oinez ibiltzeko eta bizikletan ibiltzeko, adineko jendiandako adibidez, espalime da Elizondo Irurita edo inguruen, ez dela erresa batez ere maldengatik. Hoi erranta, aipetu duten bezala, akitu behar da bide berde horrekin, nolabait Baztan konektatu behar da Bidasoako bide berde horrekin, Txirrindiloz eta ibiltzeko, eta Inigok erranduen bezala, badire uste du duela 4 urte edo intzen plan bat, bidea markatzeko letreroekin eta ibilbide ezberdinek iteko. Eta benpin, gure alderdi horretan, almandu zen eta ez dugu gauz gorri ikusten, orduen horrei ere, manbartzaio bulkaldi betor atzen du gabe planoi. Eta gainerakoan, erranduten moduen, beharko da bertze bideekin bezala, segurtasun bat garantizatu, oinezkoendako eta bizikletan ibiltzen direnendako batez ere partekatzen direla bide horiek kotxiekin. Eta Izaskun, zurekin agituko dugu? Bai, bide berdearen proiektua haitz importantea da, aspaldi egiteke egon dena, baina tira, importantena da azkenik dirudienez egin behar dela. Bide berdea erreskuratzen du tren txikitok egiten zuen ibilbidea, Hendaiatik Elizondoraino, eta gaur euroberoa bihurtuta Europa zeharkatzen duen ibilbide baten parte izan zen. Horretaz gain, plazaolarekin badu lotura Malerretatik barna, eta beraz, aukera hau eskaintzen du bai jendea mugitzeko gure gaiaren edo eskualdearen herrien artean, bai eta turistei txangoak egiteko aukerak eskaintzeko. Hala ere, bultzatu behar da mugikortasuna iraunkortasuna. Eta pasako gara, ondoko gai batera, aski garrantzitsua hori bai, beraz minutu eta erdi emango digu
gonbidatuei, etxe bizitzarena, Gazteia kasu bereziki ukitzen diguna, baditugu jenderik gabeko etxeak eta etxerik gabeko jendeak, ikusiko du zer duten errateko gure gonbidatuek, zurekin baztanekin hasiko gara, minutu eta erdi Inigo. Bai, egi da gaur egun baztanen gazteek lehenbiziko etxe bizitzara sartzeko edo erosteko edo aukera gerota zailago dutela, prezioak goiti dozila, eta lansari ere ez daia neurri berean goiti. Orden guk udaletik, azken legintzaldian, lan dugu hortan, sortu dugu Nafarroko Gobernuko Nasmintzarekin batera, Oronozen, Iruritan eta Elizondon proiektuak egiteko alokairuko etxebizitza publikoak. Eta etorkizunean ere, hori nahi dugu zabaldu Bertzerrietara. Hortaz gara, Bertzerrietan ere lur poltsa publikoa sortzen. Adibidez, errate baterako, Aizkunen eta Erratzun. Eta Bertzerrietan nahi dugu, poliki denetara, aukeroi beti udalak izan dezan, bertako gaztek eta zein gaztek nahi dutelik bertan bizi, aukeroi izateko. Bertzalde, zaharberritzeko etxeak, aprobatu genuen Pepria, eta horrekin nolabaiten nahi dugu lagundu herrietako kasko zaharrak edo berritzen. Diru laguntza desiente jau izanen da eta aukerak izanen dire. Baina hori nahi dugu aipatu hor unitetan oztopoak aurkitzen ditugula, batzutan Printzipe Bianan aldetik, zaharberritzeko orduan, eta bertaldetik Nafarroko bizitza sailetek. Fernando, etxe bizitza. Argi dago, etxe bizitza behar dela, etxe bizitzaren arazoa asetzeko. Etxeak badaude baztanen, 4.500 etxe bizitza daude baztanen, baina horietaik 1.500 utzi daude. Hori da, errealitate bat. Argi dago, ez dela gehiago eraiki behar, baizik eta hori uste dugu guk, bederen, ez dela gehiago eraiki behar, dagoena zaharberritu eta erabilera aldatu. Baztanen, etxe bizitzen ehuneko 79 1.900 baino aintzinagokoa da, etxe zarrak dire, eta zarrak haundiek. 200-300 metro karratukoak, egia da, garai bateko gizarteari erantzuten diziotela etxe horiek, etzien etxeak bakarrik bizitzeko, lantegiek ere baziren, gaur den egunean aldatu da gizartea, eta horren erakusle, baztanen bizilagunen ehuneko 24 bakarrik bizi dela, edo etxe bizitzen ehuneko 24an persona bakarra bizi dela, eta ehuneko 29an 2 persona. Horren, erdie baino gehiagotan, bat edo 2 bizi dire. 200 metroko etxe bat haundi da. Orduen, egiten ari garen baztan hobetzen plana, akitzear dagoen baztan hobetzen planari esker, densifikazio bat ere ekarriko du horrek, eta etxe bakotxean bizigarriak izan daitezken etxe bizitzak lortzen aldire. Eta horrekin lagunduko dugu gainera lehentasunez berrineratzeko area izendatuz, eta etxe zaharroiek berritzeko, Inigo Granduen bezala, berritzeko diru laguntzak haundituz. Arras garesti delako, doike. Baztango independienteak, Peio, minutu eta erdi. Guk usten dugune, lehenbizko gauze benpinin barra dena da, arkitektua esklusibitasunean egoin daien udaletxean lanian, eskaera edo espediente horiei erantzuna albezain agudo mateko. Gure helburua da 45 egunetan erantzun bat matia, ez du zertan baiezkoa baizik informazioa eskatzen aldu edo baloratzen nahi direla edo erran. Ez du zertan udaletxeko plantilan egon behar, estudietu beharko zen plantilan sartu edo kanpotik hartu behar den, baina benpin esklusibitasunean egotia importantia iruditzen zaiku. Hoi erranta, Fernando erranduen bezala guri ere importantia iduritzen zaiku berriekin baino, bakotxeak usko du berri nahi duen edo ez, hortan ez gara sartu behar, baina ikusten dugu arras importantia, zaharrak direna konpontzia. Hortako udaletxetik nahi dugu sobra baimenan zerga minimora jautsi, zaharroiek konpontzera albidetzeko, eta batez ere Printzipe de Biana edo ondarea belarritik tiraldi benman, ze iduridu lehio bat erekitzea zuztiagatik nahiago dutela itxoiek lurrera gatia. Berek ero hartu beharko dire eta hortan fuerte egin beharko dugu behar direla adaptatu errealitate ruralera. Eta akitzeko erran nahi dut, etxe bizitza bat jakiteko nun nahi duzun, importantia dela ere zerbitzuan bat izetia herrietan, eta ez daien jendia herria hundienetara gan, eta adibidez hor guri importantienetako gozuet iruditzen zaiku
eskolak herritikietan mantentzia gurasoak bertan gelditzeko bizitzera. Eta Izaskun, gero abaien proposamena etxe bizitzarekin? Adostasuna ikusten dute gure iritzietan, guk ere bai pentsatzen dugu ondare importantea daukala Baiarak eta berreskuratu beharko zela, bihurtuz etxe bizitza handi horiek etxe bizitza anitzetan eta berrituz eta mantenduz. Horrela gure estetika, gure ondarea mantentzen lortuko genuke eta aldi berean etxe bizitza baten eskaintza izan jendearentzat. Erran behar da ere bai, mantenimendua oso garestia dela eraikin horietan eta orduan laguntzak batez ere jende gazteentzat eta pizgarri fiskalak martxan jarri beharko zirela. Eta ere bai, ez dugu baztertu behar, direla beti pixkanaka ere bai etxe bizitza berriak joan eraikitzen, dena etxe bizitza berriekin, zaharrekin, naiz eta unitz izan, ez dugu uste bideragarria denik. Eta, bai dagoela aukera bat, finantzatzeko ekintza horiekin orain efizientzia energetikoaren aldetik etortzen diren diru laguntza guztiak. Eta bloke honetako azkeneko gaiari helduko diogu orain, erdiz, baino ez bakarrik erdiz, harrobi gero eta gehiago, edo, halako proiektu handana bat baditugu baztanen, erraten genuen moduan, ez bakarrik erdizekoa, Arizkungo zonalde horretan Milotxurikoa izan genuen, Oiartzuna izan zuena, hortxen almandozekoarekin ere bai, hautsak harrotu dira, erraten genuen moduan, hortxen uzten dugu gai garrantzitsu hau, baztaneko gizartearentzako, eta Inigurekin hasiko gara, zuen iritzi Inigo. Bai, gu puntu honetan egin gauzat garbi utzi, Erdiz Biziri plataformak idatzi du ez garela posizionatu gai honetan, eta hori etzeiko zuzen eduritzen, zeren gu bai posizionatzen gera, guk erraten duguna da, gure taldean bagara zenbait ez duguna proiektu ikusten, baina guk nahi duguna da Baztanek arte dezala hitza, eta Baztanek erabaki dezala proiektu honetan zer nahi duen Baztanerako, ez? Hortaz, beti proposatu izan dugu guk herri galdeketat egitea, bere garaian udal gobernu taldeak hori bultzatu zuen, eta gero ez diguten utzi aurrera ematen. Baina nik hori borrokatuko dugu, eta horren alde nire dugu, ez digute inorek inposatuko inongo pesisik. Bestalde, kanterazatxak Arizkunen nahi zuen zundaketa atzuk egin tola, eta guk ez genuen toki honek ikusten horretako. Eta almandozen ikusten dugu kanterari konponbidea ematean zehola, pista bat alternatiboa inez, bide alternatiboa, eta hola almandoztarrei lasaitasuna emanez herrian. Fernando? Erdizi buruz erran sinestezina da, ez? Erdizekoa edo berran Manesitas Navarrasek egin nahi duena, Baztango bazkaleku komunal handiena eta hoberena, mendez mende, baztandarrek zaindu dutena, mendez mende, baztandarrek, abeltzainek eta nekazarek erabili dutena, altxor handi bat da, jende haunitzek erabiltzen du, familia haunitzek, hazienda haunitz, hemendik gutxira gainera sartuko dira 100 abelburu hor, eta, sinestezina, eran bezala exe, Manesitas Navarras multinazionala, una etorri eta bera komeni zaiola eta bere etekin ekonomikoa bermatzeko eta mantentzeko beharrezkoa dela eta hartu nahi du. Lotxamangarria da, gainera, nola egin nahi duen. Presis bidez, baztandarrak aspiratuz, baztandarrei hitza kenduz, eta azken finean, ebatxiz, ezin da onartu. Eta Almandoz eta Aizkunen egin nahi diren prospekzioei buruz argi dago, herritako batzarrek kontra bozkatu zuten, eta guk herritarrak errespetatzen dugu, beraiekin bat egin ez doik. Peio? Bai, erdizen inguruen, errandu behin baino gehiagotan, ikusi beharko da Nafarroko gobernuak zeiten duen, gure taldia ez dago ados interes foralekoa deklaratzeakin, ikusten dugulekoz, abeltzainak eta udaletxeak berak denbora gutiago duela, biharrez gero helegiteak prestatzeko eta aurkezteko, eta guk fokoa jarri nahi dugu abeltzaino horietan ez zaikuleko zongi duritzen, bertzen enpresa bat tortzia eta orai dauden autonomo guziek edo nekazari guziek baztertzia. Erraten duten bezala, ez da proiektu bai edo ez, baizik eta gero
ikusite Nafarroako gobernuak zeiten duen, pues, egitu beharko da buru belarri lanian abeltzain horiek defenditzeko. Arizkun talmandu zen gainean, pues, arizkuneko adibidez, gusten dugu Gaztango bihotz-bihotzean dagoela, eta etzaiku bat ere tokio nahi duritzen, eta almandu zen inguruen, pues, nik uste ja urtiak ematen dugun erranez eta erranez, hoi ez dela bidea, eta ja hasia gaudela, eta ez dugu nahi, pues, gure herri bi zulontartean gelditzea nahi. Eta gero abaiekin akituko dugu. Probestu behar dut argitzeko gauza bat, zeba guk ere bai erdizko plataformari duela egun batzuk bidali genien idatziz gauza bat ez dutela kontutan hartu, eta orduan herrigunean erraten dugun bezala landu genuen eta zera erraten genuen. Badira, erabaki batzuk Baztango haranean berian hartzen aldirenak. Beste batzuk ere hartzen aldira bertze udalerri batekin, elkarrekin, ala nahi izanez gero bi udalerri ukituak badira. Badira gainera gure arazoa izanik ere bertze maila batean hartzen diren erabakiak, Nafarroa mailan konparazione. Horiek Nafarroako gobernuaren esku daude, ez gure esku. Erdizko kontu honetan ere erabakiak hartzea gustukoa izan edo ez dagokio Baztani bakarrik, inplikazio handiagoak ditu, hauteskunde garaian gaude, ez dakigu Baztango udalerriaren gobernua nola geldituko den antolatua azkenean, hauteskundeen onduan da garaia arazo honen gainean mintzatzeko, ez orain. Erran bezala, bigarren bloke honekin akitzeko, minutu bat emango diogu gonbidatu bakoitzari, erran ez zituen gauz horietan sakondu nahi badu, beraz, Inigo, zuri emango dizugu lehendabiziko minutu hori. Bai, bigarren nahi nuke, eskatu nahi nuke, hori errana, batzar nagusiari errespetua zortzaiola eta baztandar guzi ere bai. Zen batzar nagusian daude herriak hautatutako hautetxeak, gehi alkateak eta denak. Eta guk horrekatzen dugu herria. Eta guk herriak eskatzen badigu nahi duela galdeketa bat beren azkenean nahia erakusteko, guk hori nahi genuen egin, batzar nagusian, hori gauzatu eta ez digute utzi. Hori izen zait ikeragarri hori. Besiz baten bitartez gure gainetik pastu nahi izatea. Eta ez dugu utziko horra izatean, guk hitza behar dugu guk, eta gu erabakiko dugu gure lur komunaletan zer nahi dugun egin. Hoi garbi gelditu aiela. Bertzaldetik, etxe bizitzan kontuan ere, bertzal hor badago, baserrien inguruanetan nahi dutenak semeaketan instalatu, ezin dute batuten baserrian, etxe berrioan nahi dute egin, ezin dute, horren Nafarroako gobernuakin nahi dugu pizket landu arazo hori. Fernando, zurekin segituko dugu? Bueno, motx-motxean, erdizi buruz aipatu du Izaskunek ez, udalerri bat baino gehiago, erdizko proiektua Baztango lurretan egin nahi da. Lur guzie Baztangoa da, ez da bi administrazioen pean egon. Eta gero, arkitektuarekin eta hirigintzarekin bi puntualizazio, posten naiz, arkitektuak dedikazioa handiagoa behar duela ikusten dutelako hainbat alderdik, EH Bildu saiatu da, azken 12 urtetan, behin eta berriz, arkitektua udalean dedikazioa handiagoz aritu zedin, baina gainerako alderdiek ez dute onartu, eta EH Bilduk ez duenez gehiengo osorik, ez da ala izan, eta orain, iduri du gehienak edo ados gaudela posten gara. Eta Pelok aipatu denaren bidetik ere, fatxadak zergatik edo salbuestea, aipatzen zen, hori ere saiatu da, udal gobernua, baina ezin da egin legeak ez du onartzen, eta etxeak zaharberritzeko zerga ere minimora jaustea, horrek ekarriko luke obra guziak minimora jaustea. Ezin direlakoz bakarrik etxeen zaharberritzea minimora jautsi, dena jautsi beharko litzateke, eta hori ere saiatu da gobernua, baina ezin da hola egin. Pello, zure minutua? Ni Arrobiekin segituz, ez dakit, harritzen da Inigo zuen posturek nola almandozko herriegia konponbide bat izango duen bideakin, iduridu almandoztarrak berriz ere bigarren maila batean gaudela, eta egia da, konponbide bat izaten altzela, igual duela urte pare bat, baina ora ikusite uzketeko zonan zundaketak innaituztela eta almandoztarrak ez dugu lebi zulon tartean egon nahi, hori azpimarratu nahi dut. Gu Arizkungoa bezalakoa garela eta erdizko Arrobia bezalakoa garela. Hori erranta, bertzen noiz baitera erran dut, zuek bi taldeak zaudetela Nafarroako gobernuen eta estatuko gobernuek hasiten ere, eta ez dut hau modu txarrean hartzen, baizik,
bertze gauz batzuk lortzen batuzue uste dut, elkarlanean erdizko afera eta bertze bi harrobien afera ere, nolabait ere, pues gelditu edo lantzen aldela. Eta Izaskun, gero baien minutua. Bai, barkamenak eskatu lehenbizi, zeba ez naiz ailegatu lehen txandara, eta orduan nire minutua erabiliko dut, pixka bat industria eta ekonomiari buruz hitz egiteko, hoi bai dela, gure proposamen importanteena, geroa baitik nahi dugu animatu bastango profesional guztiak, aintzinera joateko, nahi dugu inbertsioa erakarri, nahi dugu azpiegituretan inbertitzea alde egotea eta importantea dela nekazaritzari, turismoari, merkataritzari eta industriari laguntzia hemen bertan aktibitatea sortzeko, dagoena indartzeko eta berria erakartzeko. Udal zerbitzora pasako gara orain, hemen ere gai ezberdinak izanen ditugu, eta horietan lehendabizikoa, azken urte hauetan, bereziki garrantzia handia hartu duen kontu bat, adinekoen zaintzari dagokiona, hortzen ikusi genuen, pandemian, zaharretxen egoera zein zen, hemen gainera, baztanen horrek badu bere biziko garrantzia, beraz, lehendabiziko gai horrekin hasiko gara, eta kasu honetan Fernandorekin, adinekoen zaintza eta zaharretxea izpide, Fernando, minutu bat. Adinekoen zaintza arras garrantzitsua da, doike eta gero eta gehiago gizartea, eta kasu honetan baztango gizartea, gero eta zaharragokoa delako, ez. Bide hortan adinekoen egoitza ja aipatu dugu, ez, aspalditik zaharberritzeko beharra bazen, eta ja EH Bilduk Madrildik karritako 4 milioi euro esker lehenbiziko fasea hasiko da istente, eta horrekin batera, EH Bilduk baztandarren babesa baldin badu, helduen urtean, 2024ko maiatzan, gaur egun enpresa kudeatzailearen kontratuak hitzerakoan, zaintza lanak baztan enpresa publikoari esleitzea ekarriko du, berriz ere enpresa publiko batek kudeatzeko. Zertaz, adinekoekin lan egiten duelako, pertsonekin, eta etekin ekonomikoa guretako ez da zilegi pertsonekin lan egiten duenean. Bakartasuna ere landu beharreko gai bat dela uste dugu, hautatu gabeko bakardadea, eta jubilatuak zerbitzua indartu ere. Izaskun, gero baien txanda, adinekoen zaintza, zaharretxea. Gai gero eta importanteagoa, demografikoki gero eta zaharragoa dela gure biztanleria, eta baztanen ere bai lanpostuak sortzeko eta aktibitate ekonomikoan badu bere garrantzia. Hala ere, arretaren ikuspuntutik, erratea bultzatu bar direla eredu desberdinak, eredu anitzak ere bai eramatea arreta etxe bizitzetara, ez bakarrik pentsatu edo fokalizatu residentzia batean, baizik eta egonaldi eredu desberdinetan eta baita ere etxe bizitzetan arreta eramaten. Eta gero ere bai, sektore honek eta handiagoak sortzen ditu aukerak beste enpresa txikiak baiaran ere bai zerbitzuak emateko eta ez egoteko dena barnean, baizik eta beste lanpostuak sortzeko zerbitzu moduan. Peio, zengo independienteak? Zaharretxean inguruen ikusten da inbertsio potolo bat dela, diru laguntzak ere etorri dire, baina udaletxeak ere diru importante bat inbertitu behar du hor, eta ikusi beharko da, nola landu behar den gaioi eta hortan ere erne egon beharko gara eta lan inbarko dugu. Gero guk proposatzen ginen, iduritzen zaiku arras importantia dela adineko jendia herrietan gelditzea, berek pasten dakutelako guri gazti jakintziak, kultura, baloriak, euskera ere bai, eta iduritzen zaiku behar dela nolabait proiektu piloto bat edo egin residentzia txiki betzuk edo bederen batekin hasteko baztango herrion batean. Eta unten bezala, iduritzen zaikuleko ez dutela denak residenzire ganai eta batzuk beren herrietan gelditu nahi dutela. Hortako ere zerbitzuek hobetu behar dire, izango delako jendia beren itxean gelditu nahi duna, eta bai erramientekin eta bai personalakin, udaletxaldetik eta Nafarroko gobernutik zerbitzuek hobetu behar dire. Eta Inigo, zuen minutua? Gure kasuen, nahi dut azpimarratu, zaharretxean kasuan, ematen du zaharretxe berria beharrezkoa dela, eta beharrezkoa dela,
xarrak ez daudela ongi, baina ez, xarrak ongi daude zarretxean, baina langileek egiten duten lanangatik. Nahi duk goraipatu zeren, hor dauden langileak, ari dira buru belarri eta beraingatik gure xarrak daude hor ongi. Egia da, zarretxa berak eraikinak ez duela betetzen, bete beharreko araudia, eta horregatik egin behar dela zarretxe berria edo hau berreraiki. Gero, ez da bakarrik zarretxe berri bat egitea, da gestio publikoa ere defendatzen dugu, eta bertzalde, ze zarretxe modelo nahi dugun. Moduloka doaien zarretxe berri bat, hori da beste estilo bateko zarretxea. Eta gero beste aldere, nahi dugarran gizarte zerbitzuetan ez da bakarrik zarretxea. Larri dabiltzen familii lagundu, etxebizitza publiko bolsa sartu, badaude beste amunitz faktore horre. Ondoko gaiakin segituko dugu, baina ondakoan eta ondotik datozenetan 30 segundu emanen dizkiegu gure gonbidatuei, oraindik denbora gutxiago beraz, baina pixket arinago joanen gara. Lehendabiziko gai honetan, Fernandorekin hasiko gara, eta kirol kudeaketa izpide. Bueno, kirola baztanen, kirol eskaintza argi dago, kirol taldeetan oinarritzen dela, lan handie, ite dute baztango kirol taldeek eta udalak bistan da, horiek babestu behartu, eta gure aldetik babesten segituko dugu, bai azpiegitura aldetik, bai ekonomikoki babesoi eskaintzen, ahalik eta eskaintza zabalena izateko, eta Giltxaurdiri buruz jakina da 20.000 lagun ingururendako eremuetarako aurreikusia dagoela halako azpiegitura bat, eta ekonomikoki esfortzu handia suposatzen diola udalari. Izaskun, kirol kudeaketa? Bai, lehenbiziko eskertzea eremu horretan ibiltzen diren bolondresen lana, bolondresi esker antolatzen dire aktivitatea unitz, partiduak eta hori dena, eta eskertzekoa da. Bigarren, oroitzea ze importantea dela kirola gure osasunerako, beraz, naiz eta oso ahalegin handia izan udalarentzat pena merezi duela, eta importantea dela egiten den lan hori dena. Eta Peio? Bai, Giltxaurditik hasita erran behar da infrastruktura eta instalazioa arras importantea direla baztandarren dako, eta, hobekuntzek edo behar balime dire ezin dela usuario horiekin egon gabe landu. Eta gero erran, hemen batugu hauniz talde, futbolanak, eskubaloianak, rugbienak, baina ez gara atzentzenal hemengo eskualdekoak diren kirolak, herri kirolak, eskupilota, sokatira edo lasoa bezalako kirol batzuk zaindu behar direla. Zainigo, zukuntaz bakizu zerbait, zure 30 segunduak. Nik zerrein dut hemen, kilotzi negotzian izen einean, kluba dira gure altxorra, eta bertan nahi dienak lanian, hori garbi dago, eta berei esker funtzionatzen dugu azkenean kirolak baztanen. Gero egia da ere, nahi duen aipatu lan indugu lekauzko polikiroldegia ere erabiltzeko aukera izateko, zen infrastruktura bat ortegoena lekauzen, eta bakarrik hezkuntzako erabiltzen zuten, eta hori bastandark ere erabiltzen aldugu. Eta beste alde Giltxaurdin, kudaketa publikoa ikusten da beste behin zeongi funtzionatzen duen, zen aurreko kudaketa pribatuakin oso defizitarioa zen, eta hori nahiz eta defizitario izan, hobeki doa eta zerbitzu hobea ematen du. Ondoko gaia, baiara ontako kultura, zer duten errateko, Fernandorekin hasiko gara, kultura kontua, Fernando. Bueno, kultura baztanen erran daiteke dena dela, paisaiatik hasita, baino behar bada bertze atal zehatzago hortan, hemen ere altxorra aipatu du inigoko kirolean, kulturan ere, kultur talde eta norbanakoak eragile horiek dire, eta baztan udala hoiei babesa ematen saiatu behar da, orain arte bezala. Kultura eskaintza anitza ere egiten da, azken urteoketan, eta horrekin segitzeko asmoa dago, hor dago zinema, hor dago antzerkia, ipuin kontalariak, kultura diazpe ezberdinak, Eta ezinatzen du ere kultura aniztasuna, baztanen 10% atzerrian sortutako jendeak osatzen du, eta horiekin kultur topaketa batzuk ere egiteko asmoa dugu. Izaskun?
Bai, kultura badu bi arlo, bat da herri kultura importantea, unitz importantea dela Baztanen, eta eskerrak bada konpromiso handia Baztandar guztien aldetik hori transmititzeko eta zaintzeko, eta hori pozgarria dela. Beste kultura bat da administrazio publiko batetik bultzatu behar dena kultura globalagoa edo orokorragoa ere bai eskaintzeko, eta azkenik azpimarratu horretarako ere bai gutxieneko azpiegiturak bar direla. Eta Baztango independenteak? Nik uste hemen denak helburu berdina dugule, hemengo kultura zaintzia, adibidez Baztandarren biltzarra, inbertze urte ematen duen besta bat da, zorionez bada jendia prest dagona segitzeko, gero aipetu nahi dut ere herriko bestak edo karriken iten den besta hori nahiko ginule potentziatu, kusi delako zorai pandemia eta gero nola gero eta jende gehiago dabilen, eta ez dugu berriz lehenagoko datu txikietara bueltatu nahi. Eta zurekin Baztan? Kulturan, kirolean gertatzen den bezala, hemen elkarte kulturalek ematen dute zama handia hemen Baztanen kultura aurrera egiteko. Peio Garronden moduen Baztanen biltzarra guk ere guretako egun bereixia da, eta nahi dugu jarrepena bermatu nolapait ere. Eta gero gertze gauza importantea da, oinarri programaekin nahi dugula gure eskoletan, gure aurri, gure kultura zabaldu. Eta etorkin desientere dago, eta pixke gure kulturarekin bat egitea proiektu honen bidez. Beste gai bat, aski garrantzitsua, jendarte osoan, azken urteetan erdigunea hartu duena, izan daiteke feminismoa, baina hortik haratago berdintasuna, bere dimentsio ezberdinetan, honek ere, Baztanen ukitzen digu, nola ez? Fernando, zurekin hasiko gara, berdintasuna. Berdintasuna EH Bilduk modu transversalean hartzen du, bizitzako atal guztietan, behar bada, denbora gutxi dugunez berdintasun planara aipatuko dugu, berdintasun zerbitzutik lantzen dena, eta azken hilabeteetan lan handia egin da hor, eragile haunitzek hartu du parte, eta bigarren berdintasun plana dagoeneko onartu da, eta helburuak eta arrasongi finkatuak du. Orden ja tresna hor dago, martxan jarri eta bulkatzea da gure asmoa. Izaskun, berdintasuna? Bai, arras importantea da eta transversala nola ez, eta landu behar da familian, hezkuntzan, kalean, instituzioetan, eta hemen humoreko keinu bat egin nahi nuen, eta da erratea zenbat kostaitu zaikun denei neskak lortzea zerrendak osatzeko Baztango udalari aurkezteko naiz neska bakarra mahai honetan, eta zentzu horretan animatzea neskak emakumeak pixko bat gehiago aurrera pauso bat ematera. Eta Peio, berdintasuna? Bai, ikusten dugu hemen azkeneko urteetan lan handia egin dela, bai udaletxetik eta bai gobernu ezberdinetaik, segitu behar da lanean, eta adibidez, punto unten errain dut, adibidez orai udaletxe aldetik txarelak egin direla, sexu bortxaketen eta gainean herriko bestetan nola zer erantzun behar den edo zer egin den, eta hori positiboa da, eta gero sexu berdintasuna aparte behar dela harpatu Baztandar guzien berdintasuna, berdindu zelan iten duen, ze adin duen edo ze herrietan bizi den. Eta Inigo? Aipatu azken legealdian onartu ginula Baztango emaztekitak izunen berdintasuneko bigarren plana, indarren dago plan hau, eta iazki berdintasuna lortzea du helburu plan honek, Bertamar ekintza proposatzen dira, eta 4 ardatzetan banatua daude, Eta gure taldea partatu du plan honetan, eta erabaz kontzientziatu gaude hau bete dadin osotasunean. Eta hortan inen dugu lan, eta hortan egongo gara udalean. Eta puntu motz hauetako azkenekoa, euskara hartuko dugu. Izpide, Fernando, zurekin hasiko gara. Altxorritza honitz erabili dut, baina untekoan berriz erabili behar dut. Euskara da gure altxorra handiena, Euskaldun egiten gaituena, eta Baztan euskararik gabe etzen Baztan izanen argi dago, eta EH Bilduk argi du, euskara zaindu, maitatu, edatu, eta administraziotik euskara denen eskura jarri behar duela, eta hortan lan eginen dugu. Atzendu gabe, euskara balioan jarri behar dela, eta erabilera bulkatu, 2023 urtean gaude, eta oiniken
batzuk badira tematuek daudenak frankismora itzultzean euskararen atalean, ez? Izaskun, euskara? Bueno, ni euskaldun berria naiz eta Oiartzunen bizi izan nintzen eta ona etorri arte ez nintzen askatu euskaraz hitz egiten. Erran nahi dut horrekin oso importantea dela hemengo konpromezua gure hizkuntzarekin zenbat hitz egiten duen eta zenbat ere bultzatzen den udal guztietatik eta importantea dela ere bai baliabide horiek martxan jartzea jendeak ikasteko eta erabiltzeko. Erabiltzea da arras importantea. Peio, euskara? Bai, euskeran gainean erran landu eta zaindu behar dela, zabaldu behar dela, eta erran nahi dut ere egun hauetan baztanen barna zabaldu dela idatzi bet, uste dut gure folletuan ibiliteko euskeran inguren mintzentzen dela, eta altxatu gabe erran euskera hortan nik idatzi dutela, baztandar euskeraz, pentsatuz, nire amatxik adibidez batuan ez zuela entenditiko, baina altxatu gabe erten dut autokritika egiten dutela, eta badakit euskera batuan badirela lege batzuk bete beharrak edo idazteko moduen. Inigo, zure 30 segunduak. Bai, euskara plana udalean indarrean dago, eta administrazioak bera izan behar da eredugarri betetzen plan hau, ez? Gero planen barruan ikusten dugu, lantzen aldidazten bai aspektu, eta ikusten dugu, nabarmen edutzen gazteen artean euskara zentzu baten eri dagoela, ez? Eta nahi dugu indertu hoi, berriz ere eskusartu hor, eta den errantuen bezala kulturan, hizkuntzarekin, euskararekin oinarri proiektua izaten alda tresna bat importantea eta berezi izango duena lantzea. Gai honen, edo gai hauen inguruan errateko zutena aituta, berriz ere emanen diogu minutu bat bakoitzari, errangabe utzi dituztenak botatzeko, iritzi ezberdinak ere entzun ditugu, nahiz eta, arron jagurra zen errateko zegoen denbora, baina, minutu bat gehiago, Fernando, zuretzako? Nik pixket udal zerbitzuak asmentatik hastera gizarte zerbitzuara joko nuen, ez dutelako kasik deus erran ez, eta aipatu, erran dut ez, babesa ematen badakute herritarrek kudeaketa publikoa itzultzeko konpromisoa hartu dugula, zaharretxera edo adinekoen egoitzara, eta horrek gauza honitz ere ekarriko lituzke. Batetik langileen baldintzak ere hobetuko lirateke, eta behatzetik ere kudeaketa publiko horrek ekarriko luke etxezetxeko zerbitzua handitzea, hobetzea. Hori ere gure helburua baita, jende gehienak bere etxean bizi nahi du, eta uste dugu udalak ere erantzun behar diela behar hoiei, ez? Hortaz, zerbitzu publiko potente batzuk behar dire, eta zaintza lanak baztan kudeaketa enpresa lanean hasten bada, horrek ahalbidetuko du erraterako, adibide txiki bat, etxetara otordu zerbitzua hobetzea, martxan jarri dago, baina behar bada handitzea. Zaskun, zure minutu librea. Bai, geroa bairen konpromesua baztangudalera joateko da bultzatzea elkarkidetza. Uste dugu badela tentsio pixko bat baiara honetan eta guk nahi dugu errestu eta landu elkarkidetza horretan. Ere bai, pentsatzen dugu udalkudeaketa behar duela gardentasun gehiago egunerokotasunean, eta ere bai, parte hartzaileagoa izatea formazio desberdinekin. Eta azkenik, gure ezaugarririk nagusienan ikuste dute izaten aldela gure asmoa dela bultzada ekonomiko bat ematea Baztango baiararen ekonomiari. Peio? Bai, zerbitzuen arira ipetu, herri txikietan ere zerbitzuak behar direla, egia da ez dela posible herri guztietan izatea, azkenean ekonomikoki ere atratzen direlako ez atratzen den bezala, baina bai, nolabait, kuartelka edo, erran duten bezala, adineko jendiaz aparte, behar dire eskolak taola eta adibidez mediku zerbitzuek. Berreskuretu barra da lehenagoko maila, eta hobetu barra da mediku zerbitzuoi. Eta gero, kulturan aldetik ez datela denborik man, erran behar dela segitu lantzen eta laguntzen udaletxetik, hemen batugun taldeak, adibidez Baztango dantzariek, musika banda, abesbatza txiki ere badago, lan polit betiten duen arras,
Amaiurko Gaztelu taldea eta gaiteroak adibidez eta gainerakoak. Eta zurekin baztenekin akituko dugu. Bai, gure kasuan nahi nuen aipatu gizarte zerbitzuetan zarretxean enfokatu du gehiago pixket proposamenak, baina gaur egun familia desente dauela gora larrian, dena garestitu da den etxetan bezala argia eta dena delako hornidurak, eta behar duguna da emergentzi poltsa handiagotu. Zen gero eta gaizkiago idea familia pasatzen eta pentsatzen dugu hor inal berezi inbarko dugule. Kirolean enfokatu dugu asko Giltxaurdin, baina herri guztietan ditugu pilota lekpak eta beste infrastruktura batzuk, eta horiek mantendu argi zen herriek bizitza aurriten dute. Herriko aurrek eta herritarrek ere bai ezen aurrek. Bai bestak eta bertzera eta aktibitate kultural, kirol aktibidadeak denak zentratzen dira pilota lekuk eta horren behar ditugu horiek zaindu. Bueno, hoxen, gure gonbidatuen eta gure alderdien proposamenen argazki txiki bat, jakin ezazue, xaloak egin zela bakoitzari, norbanako ere elkarrizketak eta hortzen aurkitzen alko dituzue, beren programak modu zabalagoan, azalduta, eta etxean ere, nola ez, izanen dituzuen eskuorrietan ere izanen duzuen, gaurkoan argazki txiki bat, behintzat laguntzeko, jakiten zein den alderdi bakoitzaren iritzia eta proposamenak gai handana batean. Azkeneko blokera pasako gara eta kasu honetan ere bai formatu pixkat aldatuko dugu, 30 segundu emanen diogu gonbidatu bakoitzari eta bi buelta eginen ditugu, kasu honetan udal akordioen inguruan solasteko, aurten alderdi berri bat badugu, 8. bat aurkezten dena udalera, ikusiko dugu zer gertatzen den, ikusiko dugu hautetxiekin eta bakoitzaren zinegotziekin zer gertatzen den, aldaketak egongo dira, ez sorpresak ikusiko dugu. Izaskun hasiko gara eta 30 segundo udal akordio eta solasteko, edo oposizioko papera, edo haiek ikusiko dute, zertarako erabili nahi duten, Izaskun, 30 segundo horiekin hasiko gara. Bai, erraten duzun bezala da pixko bat zaila jakitea zen atokian egonen garen, lehenbiziko aldiz baditugu 5 kandidatura udalerako, eta horrek erran nahi du, nahi eta ez, paktuak eta akordioak egin barko dire. Noski ikusi barko dugu eta bai geroa bairen aldetik prest gaude denekin solastera eta adostera, baina noski plangintza baten arabera. Hori da importantena, edukina adostu eta landu, ez siglak. Peio? Bai, gu ere denekin solasteko prest gaude, akaso gobernuen sartzeko batzukin zailago izango da bertzekin baino, baina oposizioan egonta ere, gobernuen edo oposizioan egon, gero badire gaiak landu beharko direnak eta paktatzen halko direnak. Eta baztandarrendako ona balime da, guri igualtzaiku gure taldetik atratzen den edo bertze dozein taldetik atratzen diren proposamen horiek. Inigo? Bai, guk emaitzak ikusi beharko dira, baztandarrek hitz egingo dute igandean, eta horren arabera eszenatokia ikusi beharko da nola gertzen den, ez? Guk garbi dugu, ez genukanak eskuindarre gobernurik, ez da kolore bakar bateko gobernurik ere. Horren guk denekin hitz egiteko prest gaude, baina badakigu nun dauden mugak, baditugu mugak, eta orduen baztandarren erraten duten arabera, guk hola jokatuko dugu. Fernando? Guk ere ikusi beharko dugu, zer erraten duten baztandarrek igendian eta horren arabera jokatu. Lehenbizi baztandarrek bozka bidez erraten dutena entzun, eta gero bertze alderdiekin solasean ditu eta errateko dutena entzun ere bai, bide garritugu eta hago bakarra. Orduen, bikoitza ditu eta erdi solastiko gara. Eta beti ere denak aitzeko prest, baina argi dugu gobernu progresista bat babestuko genukela bakarrik. Eta bigarren buelta, ez dakit, Izaskun ze aurre ikuspen ditugun hauteskunde hautarako, 28an ikusiko da. Bai, guk erran behar dugu badirela baztanen 700 lagun bozkatzen dutela, geroa bai parlamentura eta udalera ez. Beraz, guk oroitu nahiko ginuke aukera berdina garela aurrerakoia eta bertzalea parlamentuan eta baztanen ere. Eta beraz, ez dugu entenditzen ongi
zeba alde hori gertatzen den hauteskunde eta ikusiko dugu, aber honetan gutxitzen den. Peio, zuek, lehenengo aldiz, aurkezten zarete, zer gertatuko da? Pues hombre, guretako ez da erresa jakitea, ez baitugu baseik, bertze partiduak badute base bat edo botantiak igual fielagoko hartuzte, eta guretako ez da erresa aurre ikustia ze emaitza tertzen altugun, eta bertziak ze emaitza tertzen altuzten. Hala ere erran, pues, gogoa badugule, emaitza hon bat atera nahi dugule, eta alternatiba izan nahi dugule baztanen, eta hortako lanian nahi garela. Inigo, zuek koalizio berri batean, baino jende ezaguna, zer gertatuko da, zurekin baztanekin? Bueno, guk aurreikuspenak nahiko ona ditugu. Jendea, zerrenda sartu den jende berriak ere uste dut aportatuko dugola dexente, esperientzia duen jendea da, eta, bueno, aurreikuspen honak ilusioare badugu, eta egia da, pentsatzen dugu 4 urte hauetan, eta itzinik urtetan ere udal gobernuan lan egin dugula, errespetu zaitu gara Bildukin lanean, eta lana atera dugula eta bastandarrako ikusi dutela, beraz uste dugu bere konfiantza emanen digutela. Eta Fernando, EH Bilduk zerrenda buru aldaketa, zer gertatuko da? Ez dakit zer gertatuko den, erranen datzut igendatxean edo astelenean ez, baina, EH Bildutik aurreikuspen onak dugu. Lan handi inde azken 12 urteoketan, ez bakarrik udaletxean, kanpoan ere, EH Bilduk proiektu politiko sendoa du, ez bakarrik baztanen, eta erakutsi du, bere zintzotasuna, bere gardentasuna eta bere lanerako gaitasuna. Hoi baztandarrek ikusi dute, azken urteoketan, eta babesa ere areagotu da, hortaz espero dugu, kasu honetan, emaitza onak jasotzea. Honekin aiatu gara, gaur gaueko eztabaida hontara, zuek atera zuen ondorioak, hori bai, akitu baino lehen, eskatuko diogu gure gonbidatu bakoitzari, bere alderdiaren izenean, eskatzeko zuen bozka, igande honetan, maiatzaren 28an, hortzen bozkatu beharko delako, bai, Nafarroako erkidegoko hauteskundeetarako, hor sartu beharko da botoa, baina baita ere, udal hauteskundeetarako, beraz, gonbidatu bakoitzarentzat, minutu bat, boto eskaera hori egiteko, izaskun, zurekin hasiko gara, kamerari begira, eta hortzen zure minutua. Gero Abairen partez, lehen animatu nahi zaituztet bozkatzera joatera, importantea dela, eta bigarren noski Gero Abairi botoa ematea. Izaskun Goñi, entzun dugu Gero Abaitik, eta horretxen Peio Sarratea, baztango independientetatik, zure minutua Peio. Gure taldea gogoakin aurkezten da, baztango hauteskundetara, ilusio handiekin eta konpromisu eskaintzen dugu baztandarrendako laniteko. Aldaketa hasie da, uste dugu gu garela alternatiba eta gobernuen sartzeko aukera dugule eta hortaz baztango independiente taldetik baztandarrei botua eskatzen digu baztandarren eskutik eta baztandarrendako lan egiteko. Inigo Iturralde, zurekin baztan, minutu bat. Bai, guk eskintzen dugu urtetako lana, esperientzia, zautzen gaituze baztandarran hor garen, lehen baztango ezkerra bezala egin gauden, hori zurekin baztan gara, baditu gorpegi berriak, jendea itu dena alkateko lanetan, kargodun herriko lanetan, zautzen gara. Guk baztandar guzi ateak irekiak izanen ditugu, beti udaletxan, realitate bihurtzen aldiren proposamenak egiten ditugu, hortan errealista gara, eta bozkatu dezazue zurekin baztan. Zurekin baztan da alternatiba inungo gehiengo absoluturik ez izateko eta gobernu progresista bat izateko udaletxean. Beraz, hartu gure eskaintza, gure konfiantza eta bozkatu zurekin baztan. Eta azkena, EH Bildutik, Fernando, zure minutua. EH Bilduk erakutsi du, azken 12 urteoketan, baztandarren alde lan egiten duela. Alderdiaren gainetik herritarrak jartzen du EH Bilduk eta horren adibide handiena Nafarroako gobernuan dugu. EH Bilduk alderdiaren gainetik jarri zituen herritarrak eta eskuina kendu zuen gobernutik bera sakrifikatuz.
Baztanen ere gauza bera, argi dugu, baztandar guziendako gobernatu nahi dugula, alaxen indugu eta alaxen egiteko pres gaude, gobernatzeko taldea aurkezten dugu, talde berria, freskoa, ilusioz, gogoz eta gaitasunez beterikoa. Zuen bozka eskatzen dut berriz ere EH Bildurendako, gibeletik, jende haunitzen babesa eta lana dagoelako. Bozkatu EH Bildu. Hortzen, gaur gauean, entzutekoak hemen Xaloa Telebistan eskaini dugun eztabaida honetan, espero dugu zuentzat lagungarri izan dela, ikusi nahiaia, zer zuen errateko alderdi eta kide bakoitzak, hemen utziko dugu, eta nola ez, 28an ikusiko dugu zer gertatzen den, hemen Xaloa Telebistan ere ikusten ahalko duzue, eta jarraitu bozketa horietan zer gertatzen den. Gabon pasa, eta mil esker, hor egoteak.